Arratsaldeon ikusle zer modu ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoak 9, hortzeguna da, asteragoa eguneko titular nagusiekin. Berdintasunaren aldeko aldarrikapen jendetsuak Euskal Hiriburuetan atzo emakumeen nazioarteko egunaren harira. Iruñan emakumeen ahalduntzea sustatzeko zentro bat zabalduko duela iragarri du Iruñeko udalak. Uxue Barkosi militar talde batek puta esatea adierazpen askatasuna da Maria Dolores de Cospedal Espainiako defentsa ministroarentzat. Dena den, gaitzetxe egin ditu militarrek Nafarroako presidenteari egindako irainak. Tafallan Euskal presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik 3 lagun epaitu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean. Presoen sakabanak eta salatzeko brindisa izan zela esan dute auzipetuek. Kan Fundazioaren aktak eskura jarriko dizkie foru gobernuak parlamentariei. Eremu mistoan bertzea 11 udalerri sartzearen alde azaldu da gobernua. Eremu zaldatzeko eskarien aurrean hori bai, errespetua eskatu du gobernuak. Elizondon hurrengo apirilaren batean esne sektorearen defentsan manifestazio eginen dute. Uharteko arte garaikidearen zentruan aurrera ateratako proiektu bat jasotzen duen letra txikia izeneko liburua argitaratu du Bidari Arte elkarteak. Berdintasunaren aldeko aldarrikapen jendetsuak Euskal Hiriburuetan atzo emakumearen nazioarteko egunaren harira. Iruñan emakumeen ahalduntzea sustatzeko zentro bat zabalduko duela iragarri du Iruñako udalak. Emakumearen nazioarteko eguna ospatzen zen egunean dozenaka mila emakume atera ziren Euskal Hiriburuetako kaleetara gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasuna eskatzeko eta indarkeria matxista salatzeko. Basakeria heteropatriarkal kapitalistaren aurka feminismoa zorroztu lelopean Iruñako kaleetan aldarrikatu dute berdintasunaren alde. Aurtengo martxoaren 8ko nobedadea emakumeen etenaldia mundu mailan 12-etatik 12:30 deitu zela izan zen eta emakumearen papera ikusarazteko eta matxismoa, desberdintasunak, diskriminazioa eta genero indarkeria salatzeko balio izan zuen. Iruñeko udalak manifestua irakurri zuen eguerdiko 14 gutxietan udaletxe plazan egindako elkarretaratzean. Berdintasun politikak garatzen jarraitzeko konpromisoa azaldu zuten. Berdintasuna txertatuko dute politika publiko guztietan eta ekintza zehatzak gauzatuko dituzteela adierazi zuten. Horrez gainera, mugimendu feministak egindako lana gogoratu zuten. Orain artean instituzioek mezu politak zabaldu bai, baina ekintzarik ez dutela egin salatu zuen halaber Patricia Perales zinegotziak oraingo Iruñeko udala neurri zehatzetan lanean ari dela azpimarratzearekin bat. Neurri zehatzei buruz solasean, Iruñako udalak emakumeen alduntzerako espazio bat sortuko duela jakinarazi zuen Laura Berro zinegotziak. Maria de Cospedal Espainiako defentsa ministroak esan du gaitzetsi egiten duela militar talde batek Uxue Barkosi puta deitzea, baina hori esatea adierazpen askatasunaren barruan sartzen dela gaineratu du. Maria Dolores de Cospedalek esan du gaitzetsi egiten duela Barkosi puta deitzea, baina hori esatea adierazpen askatasunaren barruan sartzen dela gaineratu du. Mikel Legarda EAJko diputatuak egindako galderari erantzunez egin ditu hitzok Cospedal Espainiako defentsa ministroak. Izan ere, hark galdetu dio zer egiteko asmoa duen militarroi batzuek Barkosi puta deitu ostean. Gaitzespenaz aparte ez duela ezer egingo hartarazi du adierazpen askatasunak hitzok aterpetzen dituelako eta gainera ustezko egileak erretiroa hartuta daudelako, alegia ez direlako estatuaren langile. Otsailaren 18an poliziaren eta talde parapolizialen biktimei egin zitzaien omenaldi instituzionalaren harira Barkosek irainak jaso zituela salatu zuen geroa baik, interneteko sare sozialetan idatzi zituzten mezuak eta Zaragotzago militar talde bat zegoen horien atzean, Nafarroako parlamentuak arbuiatu egin zituen irainok. Tafallan Euskal presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik 3 lagun epaitu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean. Presoen sakabanak eta salatzeko brindisa izan zela esan dute auzipetuek.
Tafaiako jaietan 2016an presoen alde egindako brindisean terrorismoa goratzea egotzita Oier Araiz Iglesias, Fernando Sota, Birto eta Gorka Alabat Ibarrola epaitu zituzten atzo auzitegi nazionalean. Jose Javier Roses Carrasco etako presoa aumentzea eta terrorismoa goratzea leporatzen die fiskalak. 3 auzipetuek onartu dute ekitaldian parte hartu izana, baina presoen sakabanak eta politika salatzeko brindisa izan zela esan zuten, ez omenaldi bat. Fiskalak 2 urteko kartzela zigorra eta 4.800 euroko kalte ordaina eskatu ditu Araizentzat eta Labatentzat. Sotarentzat berriz zigor eskaria handitu egin du, 2 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu du azken horrentzat. Delitu bera berriz egitegatik, aurretik zigortuta zegoen terrorismoa goratzea egotzita. Epaiketan 3 auzipetuek nabarmendu dutenez, Tafaiako jaietan urtero egiten dute presoen sakabanak eta salatzeko ekitaldia. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Kan Fundazioaren aktak eskura jarriko dizkie foru gobernuak parlamentariei. Nafarroako gobernuak atzo kontseiluan onartu zuen parlamentuko ikerketa batzordearen eskuetan uztea Kan Fundazioak emandako informazioa. Batzordeak 2000tik 2012rako kutxaren gobernu organoetako bileren akta eskatu zituen. Gobernuak erabaki du parlamentariek aktak irakurri ahalko dituztela, baldin eta informazio azpimarragarria badute agiriok. Horregatik, 54.000 horriko dokumentazio irakurri ahal izateko toki bat jarriko du. Ingurumari guztio konfidentzialtasun legearekin zerikusia dute. Iragan legealdi amaierako eta oraingo 2 ikerketa batzordeek informazio ugari eskatu zioten Kan Fundazioari eta hark oztopo ugari jarri ditu konfidentzialtasun legea urraz zezakeela argudiatuta. CaixaBankek 2012ko martxoaren 26an Banka Zibika taldea eta berekin Nafarroako kutxa bereganatu zituen eta geroztik Fundazioak CaixaBanken 100% dauka. Era berean kutxaren ondare material, ekonomiko eta artistiko guztia beretu du. Fundazioaren jatorria publikoa da, baina juridikoki izaera pribatua du. 2013 urtean UPNren gobernuak Espainiako gobernuarekin hitzartu zituen Fundazioaren estatutuak eta horrek ahalbidetu zion UPNri bere esaneko pertsonak izendatzea 4 urterako. Erantzunkizun politikoa saiesteko era zela ikusirik parlamentuko gehiengoa ez zegoen ados UPNren kontrolpeko egitura horrekin eta horregatik foru lege bidez arautu zituen fundazioak estatutuetan barne egituren aniztasuna bermatu nahirik. Hatik, PPren gobernua konstituzionalean errekurtsoa jarri zuen. Auzitegiak legea bermatu zuen, beti ere fundazioa arruntei eragiten bazien eta parlamentuko zerbitzu juridikoek zehaztu zuten ura banku fundazioa zenez legeak ez zuela eraginik. Hartara, 2013tik UPNek eta Yolanda Barzinak izendatutako pertsonen kontrolpean jarraitzen du fundazioak, baina egungo gehiengo berriaren bidez bederen zirrikitu bat ideki da. Parlamentuak 3 kide berri izendatu ahal izan ditu. Kontrol horrek bermatu dio UPNri parlamentuko ikerketa batzordea oztopatzea. Fundazioak parlamentuko ikerketa batzordeak eskatutako informazio eman behar izan dio eta otsailean legebiltzarreko zerbitzu juridikoek ondorioztatu zuten 54.000 horriko akta horiek guztiak kontsultatu ahal izango dituztela parlamentariek baldintza jakinetan. Orain, gobernuak baimen hori eman die parlamentariei eta apirilaren 30 bitarteko epea izango dute. Hortik aurrera, azken txanpa etorriko da. Maiatzaren 15 ekainaren 15 agerraldiak egingo dira eta azken ondorioak ekainaren 30 hartuko ditu batzordeak. Eremu mistoan bertzea 11 udalerri sartzearen alde agertu da gobernua. Eremuz aldatzeko eskarien aurrean hori bai errespetua eskatu du. Adibidez, Antzinen udalaren aurkako afitxak agertu dira, D eredua jarri eta eremu mistora aldatzeko eskatu eta gero. Eremu ez euskaldunetik mistora pasatu nahi duten udalerrien eskariari bide eman dio Nafarroako gobernuak. Parlamentuak eman behar dio baiezkoa, euskararen lege aldatuta eta aurretik gobernuak horren aldeko irizpena eman du. Aldaketaren kontrako kartelak azaldu dira baina, Antzinen sinadurarik gabeko afixak bota dituzte kalean. Alkatearen eta udalaren aurkako mezuak dituzte eta euskararen kontrakoak ere bai. Hau esaterako, Antzinen txuskera ez da hitz egiten, ez dugu nahi.
Errespetua eskatuz erantzun du Nafarroako gobernuak eta nabarmendu du udalak legitimitatez eta gehiengoz eskatu duela eremu aldatzea. Oraingoz 11 herrien eskari heldu da parlamentura. Honako hauek dira: Abaigar, Ameskoa Barrena, Antzin, Artazu, Kabredo, Mendigorria, Murieta, Oibar, Bilatuerta, Zirauki eta Zúñiga. Beste udalerri batzuk ere asmoa dute aldaketa eskatzeko, Tafaiak, Zangotzak eta Herriberrik adibidez. Parlamentuan prozedura osoa egin behar dute legea egokitzeko. Gobernuak adierazi du egokia dela udaletako osoko bilkuretan egin dituzten eskari horiei bide ematea. Antzinen, bikoitza da aldaketa, eremuz aldatzeko eskatu du udalak eta gainera D ereduko gela bat jarriko dute irailean aurre matrikulazio datuetan oinarrituta. Esne sektorearen defentsan manifestazio egingo dute hurrengo apirilaren batean Elizondon. Landa eremu bizienetan nekazaritza iraunkorraren bidean, esne sektore ere bizirik behar dugu goiburupean apirilaren baterako Elizondon eginen den manifestazio deialdi egin dute Baztan Bidasaldeko hainbat sindikatu, gizarte eragile, elkarte eta erakundeek. Horien ordezkari Aitor Azkarate Aniztarrak, Mari Jose Iparragirre Elizondarrak, Miel Jose Ariztia Amaiurtarrak eta Baztandarrak kooperatibako Santiago Urrutia presidenteak manifestazioarekin bat egitera deitu zuten. Apirilaren batetik Danonek Nafarroako mendialdeko 7 nekazareri esne gehiagorik bilduko ez diela jakinarazi ondotik eta Sorian 20.000 behi buruko esne ustiategia egiteko proiektua dagoela jakinik, esne sektorearen etorkizunaz kezka handia piztu da. Landa eremu biziaren eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektoreare bizirik behar dugu. Alarma guztiak piztu dire, apirilaren batetik Danonek Nafarroako mendialdean 7 nekazariri ez die esne gehiago bilduko. Hori gutxi ez bada, Sorian bada proiektu handi bat, 20.000 behi buruko usitegi bat egin nahi dute. Lehengoan, Kaparrosona egin zuten, bat 5.000koa, han benpin zen inongore zalapartarik gabe intzuten, eta orai gauzek handitzen dira, eta Azkeneko 10 aldi luzetan, nekazaritzan orobar eta esnegintzan bereziki industria eta banatzaile handien neurria eredua bulkatu dute. Produktibista, intensiboa eta industriala. Hala, gure mendialdetako nekazariak aldiero estutuz. Bat ere, erabakitzeko ahalmenik gabe, produkzio kostuak ailegatzen ez diren prezioekin pagatuz, diru laguntzen menpekotasunean sartu gara erabat baserriak, bizitzeko inbertsio handiak eta lan baldintza gogorrekin. Hemendik aitzin atea bideak nahiko estuek eta ilun ikusten dire. Horregatik herritar guztiei zuzentzen zatzaile 7 nekazari hauek orain, baina bihar gehiago izan daitezkenak bizi dutenari eta 20.000 behi buruko ustiategiak geroari buruz ekarriko duenari ez errateko, baina landa eremuen etorkizunari bai errateko. Uharteko arte garaikidearen zentruan aurrera ateratako proiektu bat jasotzen duen Letra Txikia izeneko liburua argitaratu du Bidari Arte elkarteak. Bidari Arteren liburu baten aurkezpenean egonda Xaloa Telebista, artearen heziketaren eta pedagogia sozialaren alorrean lan egiten duen profesional talde batek osatutako elkartea da Bidari Arte. Orain gutxi, Letra Txikia liburua argitaratu dute. Liburu honek uharteko arte garaikidearen zentruan aurrera ateratako proiektu bat jasotzen du 2009-tik 2016 bitartean martxan egon den proiektua. Bertan azaltzen da aurrei zuzendutako plastika eta literatura tailer bat nola joan zen bihurtzen poliki-poliki album ilustratuz osatutako liburutegi batean. Heziketarako, magisteritzako ikaslentzako edo artean eta heziketan interesa duen ororentzako interesgarria izan liteken lan bat da hauxe. Hemen gaude gaur azaltzen edo aurkezten
letra txikiaren proiektoren esperientzia. Letra txikia izan zen, hasi zen orain dela 8 urte, Uharteko Arte Kontemporaneoko zentroan, eta marrazkilari bat, Lola Azparren eta ni, narratzailea, elkartu ginen eta bien elkarrekin prestatu genuen tailer bat aurrekin lantzeko. Gure ideia zen, gaur egun zentro kultural batean edo arteko zentro batean, ez da bakarrik obrak ikusteko toki bat, baizik eta zaitik ez artearekin jolasteko eta usteko baita ere kreatibek sormenarekin egindako lanak. Eta helburu horrekin, guri asko gustatzen zitzaigun baita ere liburuak, gehien bat album ilustraduak, eta hori izan zen gure oinarria. Hasi ginen, baita alde batetik ipuinak eta hitzak lantzen, eta beste aldetik marrazkiak, ilustrazioak eta liburuetan aurkezten dugun irudiak. Horrela, egin genuen proposamen bat, eta izan zen ABC, personaje berezi bat, Letropolizen bere herrialdea. Hortik, ideia horrekin hasi ginen egiteko pizkat simboliko joku bat, baino urteak pasata istorio hori handitu joan zen, aurren erantzunarekin ere bai zabaldu eta beraztu ere bai, eta azkenean ikusi genuen geneukala gure tartean, eskutartean, ipuin eder bat, istorio bat, eta gainera istorioa etzen oso erresa konzeptuak eta zeren bazen Letropolis, hiri bat, munduko hiri bat, baina ez dakigu non dagoen, eta bere biztanleak izkiak egindak daude, eta biztanle horiek behar dituzte janskerak eta olako gauzak ugasmatu genituen. Azkeneak urteak pasata oso importantea iruditu zitzaigun esperientzia hori liburu batean ustea baita ere beste pertsonen artean maizuaekin edo gurasoekin ere bai konpartitzeko nahian, ez? Eta horrexegatik prestatu genuen liburu bat, Letra txikia, liburutegi bizia. Eta gaur gaude hemen liburu hori aurkezten. Udaberriko eguraldia espero dugu arratsaldean, goazen ikustera eguraldiaren iragarpena. Martxoak 9 osteguna eguzkitsu egongo da eguna. Iruin herrian goizean goiz tarteka goi-hodeiren baten tarteekin. Ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean ipar-ekialdekoa nagusituz eta temperatura maksimoak nahiko igoko dira gaurko, 23 gradutan emanez eguneko altuenak. Eguzkitsu egongo da baztanaldean ere, goizean goi-hodeiren bat agertzen bada ere, haizea aldakor ibiliko da arratsaldean iparraldekoa nagusituz eta temperatura maksimoak pixkat igoko dira, udaberri tankerako 18 gradutan kokatuz eguneko altuenak. Biharko egunari begira, oskarbi egongo da eguna Iruña eta inguruetan, arratsaldean erdi mailako eta goi mailako hodeiak ager daitezke eta haizea aldakor ibiliko da. Temperatura maksimoak gradutxo bat gora, baita minimoak ere. Zerua hodei gutxirekin egongo da baztanaldean, arratsaldean erdi mailako eta goi mailako hodeiak agertuko badira ere. Haizea aldakor ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa nagusituz eta temperatura maksimoak nahiko igoko dira berriz ere, 22 gradutan kokatuz altuenak eta minimoak ere gora joango dira. Ostegunean temperaturak gora egiten jarraituko du Nafarroa osoan eta barnealdeko hainbat tokitan 23 edo 24 gradu inguruko maksimoak espero dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da eta haizea aldakorra izango da arratsalderako iparraldekoa nagusituz. Goazen errepasatzera orain, ortzegun honek utzi dizkigun albisteak. Berdintasunaren aldeko aldarrikapen jendetsuak Euskal Hiriburuetan atzo emakumeen nazioarteko egunaren harira, Iruñan emakumeen aholuntzea sustatzeko zentro bat zabalduko duela iragarri du Iruñeko udalak.
Uxue Barkosi militar talde batek puta esatea adierazpen askatasuna da Maria Dolores de Cospedal Espainiako defentsa ministroarentzat. Dena den, gaitzetxe egin ditu militarrek Nafarroko presidenteari egindako irainak. Tafallan euskal presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik 3 lagun epaitu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean. Presoen sakabanak eta salatzeko brindisa izan zela esan dute auzipetuek. Kan Fundazioaren aktak eskura jarriko dizkie foru gobernuak parlamentariei. Eremu mistoan bertzea 11 udalerri sartzearen alde azaldu da gobernua. Eremu zaldatzeko eskarien aurrean hori bai, errespetua eskatu du gobernuak. Elizondon hurrengo apirilaren batean esne sektorearen defentsa manifestazio eginen dute. Uharteko arte garaikidearen zentruan aurrera ateratako proiektu bat jasotzen duen letra txikia izeneko liburu argitaratu du Bidari Arte Elkarteak. Eta berterik ez gure aldetik, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.